Nor naiz, ba, bastakit, ni neuk ere oraindik horren bila nabil jakiteko ia nor naizen, baina bien bitartean hemen nago. Nire lana izan da azkenengo 30 urtetan, baina batez ere azkenengo 20 urtetan esterikoetan aritu naiz. Aurretik beste gauza batzuk eginda eta tartean ba formakuntzan, zerkigintzan eta hori da formakuntza amateur bezala gauzak egiten, euskaltzainean ere egon naiz hainbat urtetan lanean eta azkenean ba erabaki nuen honetara bakarrik dedikatzea eta eszenikoetan ibili naiz. Orduan unibertsitatean ere ari zen ginen halako poesia fonetikoarekin, performantzearekin, antzerkia bai hartzen gendun gauza batzuk Euskal Herriko ohituretan eta oinarrituta, baina ematen genion buelta batzuk, egiten genituen halako gauzak. Atorin sindikatuak antolatu zuen kontalaritzari buruzko laborategi bat, ikastaro bat, edo dena delakoan, eta hor benetan deskubritu nuen zertzen kontalaritza. Eta iruditu zitzaidan oso potentea zala, garai hartan pentsatzen nuen tresna potente bat zala antzerki gintzarako, pentsatu nuen, bueno, aktore ona nahi bat zu izan, hau ikasi behar duzu. Baina poliki-poliki joan nintzen konturatzen antzerkia edo besteak zuhaitzaren adar bat bakarrik zirela, batzutan ostotxo bat. Eta kontalaritza, agian klauna, agian mimo zirela, eszenikoki oinarrizkoak ez da. Arte guztiak oinarritzen dira naturalki gizartek bezala erabiltzen ditugun espresioetan, ez da. Eta gero sortzen da horren oinarriarekin sortzen dira arteak. Sortzen da intelektualki gero nola egiten den kontalaritzan gauza bera gertatzen da. Edo gertatu beharko litzateke, kontua da gure merkatua batez ere irakurmena sustatzen dago, ez da. Baina horrek ez du esan nahi hori dela gure artea edo hori dela gure oinarria. Gure oinarria ez da, ondo da, dantzak ere edo musikaterapia ere badago. Eta kontuterapia ere bai egon daiteke, baina ez da kontalaritza. Gu bakarrik gaude, ez dago ez laguntzen gaituen ezer, ez dago estenatokian besterik, eta gara gu eta kontatzen ari garena. Eta horrekin sortu beharko litzateke behintzat, paisai oso bat. Hotza, beroa, nola dago argiztatuta, eta beste aldean dagoenari etzaio ezer ematen, hori bakarrik ebokazioa pizteko argitzu batzu, baino. Eta norberak, entzuten duenak, egin behar du dena. Oso importantea da arreta. Alde horretatik bada performantzea, ze nahiz eta zerbait prestatuta ekarri, bapateko tasunean gaude, segun entzuten duenaren arabera, egiteko elkarrekin bidai hori. Hor daude gauza pilo bat, hori da ikasi behar da. Gero ikasiko da historia, kontalaritzaren historia, genero desberdinak, estrukturak, ritmoak, bueno, guzti hori ez da. Eszenikoarekin, bestelako eszenikoekin zer ikusia dutenak ere bai. Abotza, gorputzaren kontzientzia, hainbat gauza. Baina, oinarrizko hori da. Kuenteroa, kuentera, beti izan dira, izan ziren alakoetan, eta ez zen umientzako. Umiek tartean zeuden, ez nagurren aurka, baina umiekin egiten da, edo ez dakizte materia eskolan lantzeko, edo irakurtzeko, edo ez dakizzer. Eta adierazmena, adierazmena nun geratzen da.
lehenengo gauza behar duguna da komunikatu ahoz. Ahoz gora komunikatzen. Besteari begiratzen, zuzen-zuzenean begiratzen. Guk esan behar duguna adierazteko. Baina hori ez da lantzen eskoletan. Ez dago inun. Adierazmena, entzumena, arreta, fantasia, imaginazioa, guzti hori lantzeko, nun dago. Hor egongo balitz, gaitzarri. Uste dut gure lana ere badala, gu utzi dugun tokitik eurekastea. Eta nik horregatik reivindikatzen dut eskola bat, benetan. Eta eskola bat behar da, ez bakarrik kontalari berria formatzeko, bai, batez ere, baina baita ere entzuleentzako edo orokorrean gizartean kontalaritza zer dan eta zertan datza jakiteko, eta bertsolari gintzen edo bertsogintzen egin zen bezala eskolak sortu, batez ere entzule onak izateko, adituak, entzule adituak izateko. Eta horrela, aurrera egingo dugu, egin behar baldin badugu.